www.radiogoccia.info. Gora langile borroka! Bueno, gaur sinatu dugu eskuartze sozialeko lehenengo izarme sektoriala Nafarroan, oso pozik gaude, langileen dako, kristoneko aurrera pausoa suposatzen du itxarmen hau, soldata igoerak, plusen osagarrien rekonozimendua, jardunaldiaren jaitsiera, oporren egun igoera, eta bar. Gaur, pasatuko diogu borrokaren testigua ezarregoitzen langilei, beraiek ere lan hitzarmen sektorial bat behar dutelako, beraien lan baldintzak duintzeko, eta gaur ere aldarrikatu behar dugu manifa honetan, ba, borrokaren balioa, borrokatzeak merezi duela, eta animatzea klase langileari borrokatzera, antolatzera, eta jarraitzera, ba, gure buruak lortu arte. Brindar! Iparet! Kampai, lortu dugu! Hau txapuntu